kurtso hasiera honetan, motatako inaugurazio batekin lanean hastea. Hori bintzat pozgarria da, eta pozgarria da batez ere, nire tokatzen zaila dalako gaurko ekitaldi honetan zorionak ematea. Hasteko, noski, Urnietarrei, zorionak. Lehenago aipatzen zuen bezala, azkenean, herri erditik ikaragarrizko trafiko orain arte, gaurko eguna arte, nozitzu dutelako, gutxo gara bera, 20.000 ibilgailu egunero herri erditik, eta kasu honetan, gaurko azpiegitura horrek horretarako balio du. Haintzetzen ere, 20.000 ibilgailuei alternatiba egoki bat eskaintzeko, eta beraz, Urnietarrentzako eguneroko bizitzan urrats oso importante bat emateko bizitza kalitatean ikuspegitik. Beraz, bai udal arduradunei eta baita ere zorionak emanen izkioke, Urnietar guztiei, hiritar guztiei, gure, ekarpen txiki bat egin diolako euren bizitza kalitateari.
egia da.